Irazu dugu hemen danan artean zarrena, eta zuek, ustelauak, oso idazu zaleak izan zineten, batzuk gaztetxoetan, beste batzuk aurretan, bakoitzan adainak arabera. 90ko hamarkada amaieran, idazu gora eta idazu bera. Gaur izango duzuek, zerbait galdetzeko, ia 20 urte gero idazurik, hemen zizurkilean. Puntua jarriz, egin galderak. Hauen lauak oso idazu zaleak izan ziren, batzuk aurretan, beste batzuk gazteagotan, 90ko hamarkada amaieran hartan. Gaur 20 urte gero zerbait galdetzeko izango dute. Puntua jarriz, egin diezazkiotela galderak idazu. Lehen Palestino batzan orain Alkandora, pixkanak aurrera dijoa denbora, ta aktualizatu behar denez moda, zure bilakaera berdin izango da. Nola mantentzen dezu horrelako boza? Zu txarra ez daukazu oso aproposa, ondo lo egin eta urrutik kaosa, ta entzuten ez baldin ba hilo altaboza. Larraungo adostatun okupa altzaude, 10 urte damazkit kejarik gabe, lehenago nuena herritik alde, orain itzuli eta ze gustora gaude. Nola egin zenuten hemen pintada, Ja enaiz gogoratzen aspaldi dara, esprai bat hartu eta paretian ara, gero moztu ziguten nolako putada. orain mañaz doblea eta pixuz erdia, Zuk hori esatekoa ze ausardia, ibiltzen lan gutxi hori da egia, urteekin alperri da karga gehiegia. Zein da ez nekatzeko zure gasolina, bizi egin behar da